Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Nafarroako aterpetxen elkarteko kide den Mikel Albizurekin hitz egingo dugu. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1940ko azaroaren 3an, Manuel Azaña Díaz, Espainiako bigarren errepublikako lehendakari ohia hil zen. Gainera, azaroaren 3an ere, baina 1944. Urtean, Henri Matisse, artista frantziarra, hil zen. Bestalde, gaurko egunez, 1979an, Tim McIrath, Rise Against musika taldeko abeslaria eta gitarra jotzailea jaio zen. Eta bukatzeko, 2009ko azaroaren 3an, alakrana atunontzia bahitu zuten pirata somaliarrek. 47 egunez egongo zen bahituta. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur azaroaren 3a asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Justizia eta lurralde elkartasunean oinarritutako udal finantzaketaren eredu berriak 9 milioira igoko du datorren urtean baztan bidaso eremuko udalentzako esleipena oraingo ekitaldian, baino 1.700.000 euro gehiago. Edukaen digital hitzarmenak Nafarroko hezkuntza sistemaren ekipamendua indartu du, 3.150 ekipo informatiko eramangarri berrirekin. Nafarroko Unibertsitate Publikoan euskaraz ikasteko eskubidearen aldeko kanpaldia hasi dute ikasleek. Hirujo kontseilariak enpresen eta kontsumitzaileen energiaren kostuak arintzeko neurriak aurkeztu ditu 30 milioikoak. Gobernuak Barainainen birgaitu dituen alokairuko azken 29 etxe bizitzek berogailuen kontsumoa 182 jaitsi dela ziurtatu dute. Lepoetik Donejakue bideko tartearen neguko istea aktibatu da azaroaren batetik martxoaren 31ra bitartean. Iruñeko osoko bilkurak ostegunean eztabaidatuko du 5 milioi euroko aurrekontu aldaketa egiteko proposamen bat Iruñeko udalaren gastu orokorretarako. Udalak eredu berri bat ezarri du Kardenal Ilundain ikastetxe publikoko disuazio aparkalekuan zeina debaldezkoa izanen baita lehen 24 ordutan. Iruñak Agility zirkuitu bat estrenatuko du Trinitarioseko parkean zakurrendako ariketa eta jardueretara zuzendutako 3500 metro kuadroekin. Noaingo batailari buruzko hitzaldi zikloa antolatu du Nafarroko Artxiboak. Xakobeoa edo zilarrezko aroa Nafarroko liburutegiaren urrengo ekintzen artean. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Ostegunetik igandera, hau da, azaroaren 4-7ra, ipuingarria izango da jaialdia egingo dute geltokin. Bertan, tailerrak, ipuin kontaketak, solasaldiak, azoka eta bestelakoak izanen dira. Ostiralean, arratsaldeko 8etan, Petik kontzertua eskainiko du Atarrabiako kulturetxean. Berriozarren, larun batean, 2021ko Nafarroako Bertsolari Txapelketako finalerdia ospatuko dute arratsaldeko 5erdietan. Sarrera arruntak 11 euroko prezioa izanen du, 6 eurokoa 6 eta 16 urte bitarteko gazteentzat eta 8koa bazkideentzat. Larumatarekin jarraituz, arratsaldeko 6etan eta Sanduzelaiko Zibiboxean, aurrentzako Noa Ui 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 antzerkia izanen da 3 euroko sarreraren truke. Gainera, larunbatean ere, baina 6:30 eta Atarrabiako kulturetxean, Juan Sin Miedo antzerkia eskainiko dute 4 urtetik gorakoentzako. Horretaz gain, igandean, 6 urtetik gorako aurrentzako Nire Beldurrik Maiteenak antzerkia izanen da 6etan 4 euroko sarrerarekin Antxoainen. Eta agendarekin amaitzeko, azaroaren 11ra arte, Errigoraren kanpaina abian izango da. Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktu osatutako 3 saski eskainiko dira eta horien balioaren 125a zonaldeko euskalgintzari bideratuko zaio. Pasa gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Noticias ekin hasiko gara.
Titularrak dioenez, bost nafarretik batek azken hilabetean alkohola hartu du kantitate handian. Argazkiaren bitartez, eguzki plaketarako 165 arteko diru laguntza izanen dela jakinarazten du. Horretaz gain, klima aldaketari buruzko foru legeak 527 ekarpen jaso dituela aipatzen du azal honek. Bestalde, Sánchezek Calviño eta Díazekin lan erreforma indargabetzea hitzartu dutela azpimarratzen du. Gainera, erreforma fiskala alderdien adostasunik gabe aurrera doala jasotzen du Noticiasek. Eta bukatzeko, Comisiones Obreras eta UGT 2022ko kontuei laguntza eskaini dietela aipatzen du eta LAB eta ELAK aldiz kritikak. Diario de Navarrara pasako gara. Lan erreforma indargabetzeko gutxienekoen akordio batek PSOEren eta Podemosen arteko krisiari aurre egiten diola dio titularrak. Argazkian, Iruñeko COVID terrazei agurra erakusten du. Bestalde, autokontsumoa eta instalazio berriztagarriak sustatzeko 13.500 € arteko laguntzak izanen direla aipatzen du. Horretaz gain, EOSOLek Iruñean 40 ingeniari baino gehiago kontratatuko dituela jakinarazten du. Gai aldatuz, Glasgow, deforestazioa eta metanoa lehen akordioak izan direla nabarmentzen du. Bestetik, arrotxapean denbora mugaturako disuasio aparkalekua doain izanen dela jasotzen du egunkari honek gaurko azalean. Baita, Oiokik 15 urte igaro ondoren taberna estreinatu duela ere. Amaitzeko, Rodrik Izarrako entrenatzaileari izateari uko egin diola jakinarazten du, arrazoi pertsonalengatik. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, Europako bisita batek polemika sortzen du irregularra eta partziala izateagatik. Argazkian, erreforma indargabetzea sinatu dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, Europako gizarte funtsaren arrisku plusa mantentzeko maniobrak aipatzen ditu azalean. Bestalde, Lakuak publizitate gastua 126,3 handituko duela jakinarazten du. Eta azkenik, Kutxa Fundazioa iragarritako itxiera argitzera behartua izan dela jasotzen du. Berriaren txanda da orain. 100 gora estatuk deforestazioa 2030erako gelditzeko ituna egin dutela da titularra. Argazkian, Euskara unibertsitatean bermatu dadin egindako mobilizazioa ageri da. Bestalde, Espainiako gobernuak PP-ren lan erreforma indargabetu egingo duela ere azpimarratzen du egunkari honek. Gai aldatuz, pandemia garaian adikzioekin lotutako arazoengatik ia 4.000 esku hartze egin dituztela jakinarazten du. Bestalde, Daniel Mate, Forbes zerrendako euskal herritarrik aberatsena dela aipatzen du, 2.200.000 €. Eta amaitzeko, azaroaren 16-22 Galdakaon sormene jaialdia egingo dutela jasotzen du azalak. Euskal kultura ardatz izan da. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, katalanek Espainiako senatuan Nafarroako testuliburuetan adoktrinamendua galarazteko neurriak eskatu dituela da. Bestalde, Zenek aurrekontuetan enpresentzako pizgarri handiagoen eta zerga erreforma sakon baten falta somatzen duela ere jasotzen du. Eta azkenik, Comisiones Obrera eta UGT gobernuaren aurrekontuen alde eta ELA eta LAB berriz kontra agertu direla jakinarazten du. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldian iragarpenekin. Gaur, udazken beteko eguraldia izango dugu. Zerua oso hodeitsu egongo da, ostarte batzuekin hegoaldean. Zaparrada ugari botako ditu, kostaldean bereziki. Bertan gainera trumoi ekaitzak jo dezake, txingorrarekin batera. Hegoaldean, euria ez da ugaria izango eta aterrune luzeagoak espero ditugu. Elurkota, 1200-1400 metro inguruan egongo da. Mendebal ipar mendebaleko haize bizia ibiliko da eta Ebro ibarrean ziertzoak joko du. Temperatura nabarmen edo asko jaitsiko da. Eta bihar, ostegunean, eguraldiak ildo beretik jarraituko du eta ipar partean euri ugari espero dugu. Bertan zerua oso deitsu egongo da eta zaparradak sarri botako ditu. Zaparrada horiek trumoitsuak izan daitezke eta txingorra ere bota dezake. Elurkota 1200-1400 metro inguruan egongo da. Hegoaldean hodeiak eta ostarteak izango ditugu. Noizbehinka euri txikia egin dezake.
Egunaren hasieran mendebaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean iparraldera egingo du. Temperaturan aldaketarik ez edo apur bat jaitsiko da. Kaixo, Mikel, zer moduz? Egun hon, Maite, ongi hemen, bueno, orai bulegoko lana, eh? Ja, pixkatu dazken txampan gaude, eta bueno, hor ere denetatik egiten dugu, orduan, ba hori, orain pixka bulegoan. Bai. Bueno, zu, Nafarroako ez, aterpetxen elkartekoa zara, eta ezakit, zer moduzkoa da egoera ez, momentu honetan, aterpetxeetan? Bueno, momentu honetan egoera guretzako itxaropentsua da, ba nolabait bueno, ba COVID pandemia dela eta aterpetxe turistikoak agian izan gara gehien jasan dugun egoera hori edo jasan dugun hoietako batzuk. Zergatik, pues azkenean gure kliente gehiena da taldea, eskolak, ba hain zuzen ba pandemia honekin gutxien mugitu ahal izan direnak edo atera ahal izan direnak. Muga asko izan dira batez ere talde kopuruetan eta orduan horrek eragin zuzena izan du gure kasuan. Ba, pandemian zehar, bueno, pues, eskola kanpainak galdu ditugu eta baita ere pues, udalekuak antolatzeko arazo nabarmen izan dugu. Kasu batzutan lortu izan dugu udalekuak antolatzea, baina beti murrizketekin. Eta orduan, bueno, ba, poliki-poliki egoera arintzen ari da, ez nahi aina, baina, bueno, egiaran, ba, desente aldatu da, ba, adibidez, aurreko udaberritik edo udan zehar ikusi dugun egoeratik, bai. Orduan, momentu hauetan, oraindik mugaren bat duzu, Bai, momentu honetan, bueno, bat maskaren erabilpen berak exigitzen duena eta gero naiz eta aforoen aldetik mugarik ez izan, ba nolabait bai neurri sanitarioak mantendu behar ditugu batez ere lokalen barruan, ezta? Eta naiz eta lokal handiak izan, ba azkenean ba jarduerak egiteko orduan taula, ba hori ere kontutan hartu behar dugu. Orduan, zeren ez gara alojamiento hutsa baizik eta gehienon kasuan jarduerak ere antolatzen ditugu eta hau ere bai, ba hori aurrikusi behar dugu. Orduan oraindik ez zarete, ez? Era bat berreskuratu, baina bide hortan zabiltzate. Pixkanaka. Bai, hori da. Ez da bete bi aldetik, ez da bat egoera sanitariok aldetik, ba egoera bai hobetzen, baina ez da era bat nolabait normalizatu. Eta gero bertze aldetik ere, baita ere gure erabiltzaileen aldetik, oraindik ba, badira kezkak, ez da? Ba, eskola guztiak ez dira animatu ateratzera, lehen ateratzen zirenak. Beste batzuk aldiz, agian bai, ba, lehen ateratzen ez zirenak eta orain ohartu dira, ba, olako ateraldien edo egonaldien garrantziaz, ez da? Baina egia da oraindik badela sektore bat, bueno, pixkat, ba, bildurtu dena, ikaratu dena, edo, bueno, pues, oraindik hortzen dabil, poliki-poliki, bai. Bueno, dena den egia da ez, zuek ere, ba, hori, egiten dituzuen jarduerak eta normalean aire librean eta naturan edo herri txikitan egoten direla kokatuta, orduan, alde horretatik horrik ere lagunduko du, ez, nola bait? Bai, gure kasuan, lagun artean Nafarroko aterpetxen elkartean 7 aterpetxe gara, Nafarro osoan banatuak, edatuak, eta gutxura berea 500 bat plaza eskaintzen dugu, 500 lagunentzako harrera, eta egia da, bai, gure jarduera gehienak aire librean, espazio irekietan garatzen dira, eta hori laguntza handia da, eta gauza handia da, batez ere adibidez udalekuak antolatzen. Koan, baina egia da orai ba poliki-poliki eguraldiak makurtuz doala eta bueno, pues ja espazio itxietan eta hori antolatu behar ditugula gauzak, ezta? Eta orduan ba bueno, horrek nola ditu indikan, pues bueno, muga bat suposatzen du. Baina bueno, bai, aintzinagoaz, bai. Eta orain ez udazkeneko eta neguko kanpaina nola aurre ikusten duzu? Bueno, ba, aterpetxe batzuk hasi gara, ba, gure, bueno, urteroko nolaitu dazkeneko kanpaina eta iarran ba, harrera ona izaten ari gara. Batzuk, pues adibidez, aipatzearren, ba, Beireko aterpetxeko kasuan haiek ba, mahatzen inguruan usta biltzeko kanpaina egin dute eta pozik daude, ongi dualako.
lehen zuk aipatu duen bezala, espazio irekian da, aire librean, eta horrek izugarri laguntzen du. Edo beste batzuen kasuan, instalazioak, Zuhaitz parkeak edo Aventura parkea dituztelako, horrek ere laguntzen du. Eta oro har, gure inguruan espazio irekia ditugunok, horre nolabait aukera ona izan dugu, ezta, eta izaten ari gara. Orduan, kanpaina ongi hasi da, eta konten gaude, eta espero dugu, kasu batzuetan, azaroan bukaera arte, kanpainak iraunen duela, ezta. Orduan, alde hortatik, ongi, nola, errekuperazio bat ikusten ari gara, bai. Eta ze nolako jarduerak eskaintzen dituzu ez duen aterpetxetatik? Gure aterpetxean ezaugarri bada, bakotxak nolabait bere inguruan txertatua dagola, eta orduan, lehen errandut, 7 aterpetxe gara, Nafarro osoan edo edatuak, eta orduan, ez daugarri ezberdinak, aipatzearen, adibidez, Arantzako aterpe kasuan, Arantza, mendialdean kokatua, baina horrez gain, adibidez, espeleologia eskaintzen dute, eta baita ere, Zuhaitz parke baten jarduera, beste batzuen artean, orduan, hori da adibidez, jarduera irekiak. Lesakako kasuan, gehien bat herriarekin, eta inguruarekin, Lesaka inguruarekin lotutako jarduerak dira, baina baita ere eremu irekietan. Lehen aipatu dut Deireko kasua, aterpetxe handia da, eta 20 plaza baino gehiago, baina haiek adibidez udazkeneko kanpaina gehien bat matxan inguruan eta uztabilketaren inguruan lotua dute, eta zentzu horretan ere arrasongi. Gero badugu bertze bat Pirineotan, Pirineo aldean, Orontzen, etan, dudik gabe, Pirineoa hor dute, oraindik ez dira eski kanpainakin hasi, baina adibidez iaz izan zen kanpainan parte hartu zuen aterpetxe bat, murrizketa handiekin, baina egin zuten, eta aurten espero dute, negu kanpaina oparoa izatea. Orduan, gure kasuan, herri txiki batean kokatu gaude, behintzako aterpetxea, behintzala baienen, eta baita ere, espeleologia egiten dugu, basoan, orain udazkenean basoa izugarri polita dago, eta horrere zentratzen gara. Eta gero ere bai, badugu beste bat, Zangotzaldean, Eibarren, eta horrere bai, Zuhaitz parke txiki bat ere badute, eta gero baita ere, naturre jarduerak orduan, eta azkena, Oion, Iruñerrian, horrere bada bertze bat, eta horria granja eskola edo baserri eskola da, eta aiegia aspalditik honekin ari dira lanean, orduan, zentzu horretan, ongi goaz. Orduan, pixkatez, turismo aktiboa ere bultzatzen duzu, eta zonaldearekin beti harremanetan izan. Bai, azkenean, aspaldian egin genuen hausnarketa zen aterpetxeok neurri batean iaia turismo bulego txikiak bihurtu garela, ezta. Klienteak nahi du gauzak egin inguruan eta hor gure harremana, gure informazioa oso garrantzitsua da. Ia da, gero eta informazio gehiago dagoela interneten, baina batzutan klienteak askotan, klienteak eskertzen du zuzeneko informazioa. Jo, bida, gaur olako eguraldiakien ongi dago hau egitea, edo bida, edo hau hobeduzu gaur egitea edo. Orduan, azkenean klienteak baloratzen du bere denbora ongi probestea eta ingurua ongi ezagutzea, eta hortarako gure aholkuak importantea dira. Orduan, zentzu horretan, nolabait gure inguruan txertatua gaude, eta horren berri ematen dugu. Eta, orduan, eskola edo talde handietaz gain ere, bestelako taldeak ere ibiltzen dira? Bai, azkenean aterpetxe turistikoen definizioa da, taldekako edo logela honditan alojamentoa ematen diren lekua garela, baina badira aterpetxeak batez ere lehenbiziko kategorikoak logela txikia dituztenak, bikoten dako edo, eta gero tamaina ezberdineko logelekin lan egiten dugu, gure kasuan ez baitugu 4 logela, koruan horrek ere nolabait publiko familiarra edo talde txikiekin lan egiteko aukera ematen du. Orduan, hor nolabait aukera ezberdina ditugu, ez da. Naiz eta gure definizioz edo gehienan taldeak izatea, taldeko eskorrak, baina beste aukerak ere baditugu. Gainera gian ez, orain aipatu duzuna aforoen kontu guztionekin eta erresiagoa izango da, ez? Talde txikiagoak mugitzea.
Bai, bai, hori izan da nolabait egoera sanitarioen aldaketak bideratu duen edo bai duen aldaketa handia ez da guretzako orain arte oso oso murritzaz diren edo oso mugatuaz diren taldeak eta orain aldiz nolabait pues bueno, aforoak ehuneko ehunera etorriak pues bakotxak orain arte lan egin duen moduan posibilitatea izan du eta hor pues talde koxkorrak ere izaten aldira. Vale, eta pixkat nori dago zuzendua, ez? Turismo mota hau edo aterpetxetako eskaintzen dituzuen jarduera hauek. Bueno, pues lehen komentatu dugun bezala, taldeak bai, baina behar bada igual naturarekin eta naturan jarduerak egiteko joera duen jendearekin lotutakoa da. Azkenian, ba, bueno, gure kliente askok, ba, adibidez, asteburuan etortzen direnak, normalian pentsio erdian etortzen dira, hau da, ba, afaria, lohitea eta gosaria, eta egun pasa aprobetxatzen dute, ba, mendian ibiltzeko, jarduera batzuk egiteko, bizikleta ibiltzeko, batzutan piknika eskatzen digute, edo beste batzutan kanpoan bazkaltzen dute, baina nolabait perfila hori duen klientea da eta horreri zuzendua dago gehien bat. Eta gero, ba, nolabait ere mualdetik, bai, Nafarroa eta bai Euskal Herri osoa, eta gehien bat, bueno, ba, bi ordutako nolabait erratioan kokatzen diren guneak, ez da, azkenian, hor, zergatik, ba, bueno, ba, aste buruan etortzeko, ba, aukera handia dutelako, edo bestela talde handiak baldin badira, autobusian eroso etortzeko ere bai, distantzia direlako, ez da. Eta hori da pixka bat gure kanpaina edo gure kliente tipikoa. Nolai gainera, saiatzen gara bidez jardueren kasuan, ba, euskeraz izatea, denok jarduerak euskeraz eskaintzen ditugu, eta hor badugu ere bai, aukera handia. Bueno, orduan ez, pixkat iritik ies egiteko edo zonalde berriak ezagutzeko aprobetxatzen bilen diak bereziki. Bai, hori da. Ba, hiritik eskapuan pandemiaren ondorioz eta bueno, pues ongi etorriak haiek eskertzen dute hori, ba azkenian batzutan gauzarik sinpleenak basoa ikustea edo naturan lasai ederrean egotia ja nahikoa da haientzako kasu batzutan, bai, hala da. Bai. Eta eguraldia oztopo da, ez? Esan dugunez, orain negua datorrela, agian eguraldi txarrarekin ere badaude aukerak. Bai, bueno, lehen nahi dudan bezala, ba, adibidez urrian, urria arrasongi joan da, eguraldi ona izan dugu, orain azaroan ba, pixka kaskartzen ari da, baina bueno, aurpegi txarrari aurpegi ona patu behar eta nik uste dut, bueno, pues, ala ere ez dela muga bat izanen gure jarduerak egiteko. Ba, azkenian, hau eguraldi ona, eguraldi txarra, hau ja lehengo kontua da, eta hontan ja eskarmentua dugu, orduan, ba hori, hortan hori ez da problema izanen, moldatuko gara, bai, dudik gabe. Bai, bai. Bueno, eta noiz espero duzue benetan ez berreskuratzea eta pandemia aurreko ba bizimodu horretara itzuli ahal izatea? Bueno, lehengo modura nik uste dut ja ez garela itzuliko. Gauza batzuk segura, aldatu dira eta aldatuko dira. Ere bai, ez da, baina, bueno, nolabaiteko normaltasuna edo egoera, pandemia egoeratik ateratzea, hau, sanitarioek edo osasuna agintaritzak erabakitzen du, ezta, baina itxuraz ematen du, bueno, bose, poliki poliki etorriko dela normaltasun hori edo egoera berri hori eta horren aurrean nik uste dute urrengo udaberria zentzu hortan ba nolabait askoz lasaiago izanen dela, baina hori ez dakigu oraindikan. Hori azkenian ja honetan ere zerbait ikasten ari baldin bagara da ja egunean eguneko egin eta egoera berrietara egokitzeu gaitasuna izatea. Bueno, momentu zongi zabiltzate ez, egotekitzen eta ezin gara Bai, kexatu. Bai, zoritxarrez pandemia hasi zenean batzuen kasuan, bueno, izan genuen adibidez aterpetxe bat itxi behar izan zuena, haiek ez zuten bideragarritasunik ikusten egoera honetan luze joko zuelako eta bueno pues pena handia ba aspaldiko aterpetxea zen gure elkartean eta bueno pena handia baina gainontzekoak nolabait eutsi diogu egoerari eta bueno pues behar bada orain bueno berrikuntza batzuk eginda bakotsak nolabait egoerara moldatuz ba aurrera ja nik uste dut ja tunelaren bukaeran gaude ja argia ikusten dugu eta argi hori gero eta handiagoa da eta dudik gabe ba aintzin eginen dugu bai.
Primeran, ba, ez dakite zagian bukatzeko, ba, ze mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken edo, ez? Nori egingo zeniokeen agian gonbitea zuen web orria bisitatzeko edo? Pues gure elkartearen izenak dioen bezala, lagun artea, pues lagun artean asteburu polit bat, eder bat, pasa nahi baldin mauzu, gure edozein aterpetxetan lekua izanen duzu, jendeak gogotsu hartuko zaitu, eta ez pentsa bakarrik ba, alojamentu bat edo naturarekin jarduerak, mai eder bat, otordu on bat egiteko aukera izanen da, eta hori, bueno, pues animatu jendia. Aire librean ateratzeko gure naturaz gozatu eta baita ere lagunen artean giro eder horretaz gozatzeko. Primeran, ba, mi esker, Mikel, gurekin hitz egitea bai. Agatik, eta ea ez, kanpaina ongi doan, eta aurrerantzean ere guzti hau betzen. Bai, bai, mi esker zuei, ongi izan. Udalerrietako albistetara pasako gara. Egoxibarren, zientziaren astea eginen dute azaroaren 8tik 14ra. Jarduera programa udalaren webgunean kontsulta daiteke eta izen emateak ere online egin beharko dira. Bestalde, artista bazara eta Ibarreko gabonetako dekorazioan parte hartu nahi baduzu, bigarren lehiaketa artistikoan eman dezakezu izena. Lehiaketa honetan, pinu bat teknika librearekin apainduko da, eta Ibarreko hainbat lekutan egongo da ikusgai. Izen ematea, azaroaren 14ra arte dago zabalik eta online egin beharko da. Eta bukatzeko, irekita dago Sarrigurengo merkatuan salmenta postua eskatzeko epea. Azaroaren 1tik 15ra, 2022 urterako espazioak eska daitezke. Prozesua eta aurkeztu beharreko dokumentazioa webunean kontsulta daitezke. Iruñean, osoko bilkurak ostegunean eztabaidatuko du 5 milioi euroko aurrekontu aldaketa egiteko proposamen bat Iruñeko udalaren gastu orokorretarako. Hainbat partida barne hartzen ditu, hala nola, energia gastu handiagoetarako partida, langileria gastuak, gauzatze desbideratzetarakoak, gaiarrerentzako finantzaketa osagarrirakoa edo mailegu bat kitatzekoa. Eta bestalde, azaroaren 9an asteartearekin Iruñeko udalak abian jarriko du aparkaleku eredu berri bat, gaur egun Kardenal Ilundain ikastetxe publikoaren ondoan dagoen aparkaleku sorta librean. Xedea da, garraio modua aldatzeko disuasio aparkaleku bat sortzea, non doakoa izanen baitira aparkatzeko lehen 24 orduak, bigarren egunetik aurrera ordaindu beharko delarik. Udalak 70.943 euro inbertitu ditu irakurketa kameren bidez sarrera eta irteera kontrolatzeko sistema bat ezartzeko. Gainera, Nafarroako parlamentuan izan gara, Nafarroako susperraldiari buruz galdezka. Ba, COVID-19-aren krisia zizenetik behin eta berriro, eta nik uste dut arlo guztietan, toki guztietan, errepikatu da askotan esaldi bat. Eta nik uste dut hori izan behar duela, almuga. Esaldi hori zein den, ba, krisi honetatik atera behar dugula inor, atzean utzi gabe. Hori izan behar du helburua eta nik uste dut horretan lantzen ari garela. 2008an hartako krisitik ateratzeko hainbat neurri hartu ziren, baina gehienak bideratu ziren murrizketen bidez. Eta hori da hain zuzen ere, honetatik atera izateko hartu diren neurriak ba, izan dira justu kontrakoak. Hori saihesteko hain zuzen ere, murrizketak ez izateko. Horrezagatik izan dira ba, bueno, foru dekretu ezberdinak, arlo ezberdinetan ere, arlo sanitarioan, arlo sozialean, arlo ekonomikoan, baina guztiak bideraturik hori murrizketak saihesteko. Kontuan hartu behar du ere, Europa oso paper garrantzitsua jokatzen ari da eta jokatuko duela datozen urteotan, zergatik haiek iragarri zuten, mahai gainean jarriko zutela
Next Generation deitutako funtsak, eta gure kasuan, estatuaren kasuan, 100 eta 40 mila milioi barkatu izan daitezke. Alde batetik 70 mila milioi transferentzien bidez lortzeko, eta bezain beste, nahi izan ez gero, eskatuz gero, mailegoen bidez. Beraz, kopuru handia, susperraldia bultzatzeko, baina argi izan behar dugu, Europatik markatu direla bi lan ildo bereziak. Eta horiek entzen dira transizio digitala eta transizio ekologikoa. Beraz, diru horiek jaso eta gauzatu nahi baldin badugu, gure lan ildoak ere horiek izan behar dira. Bueno, legen artean, nik ustut aurrekontuena legea hain zuzen da, ezta? Urteko legearen edo legeri garrantzitsuan esango nuke. Zerratik, horretan gauzatzen direlako, hasiera batean ideiak diren, gure ideiak direnak, ezta? Gauzatu alizateko gure politika guztiak. Beraz, hor jasotzen dira, hor gauzatzen dira, alde ezberdinok ditugun idei politika guzti horiek. Beraz, funtsezkoak dira aurrekontuak gure politikak gauzatzeko. Arlo horretan, azpimarratu nahi dugu geroa baitik aurrekontuak sozialak izan behar dira, beti pentsatu izan dugu horrela, baina are gehiago bizi garen garai sail hauetan, ez da. Lehenago aipatu du krisi batetik gatozela, oraindik murgilduta gaude krisi horretan, eta hortik ateratzeko aurrekontuek paper oso garrantzitsua jokatu behar dute. Eta horretan gabiltza ditugun departamentuetan, lurralde antolamenduan adibidez, proiektu zehatzak indartzen, Emanzipa eta David bezalako proiektu zehatzak, hain zuzen ere, etxe bizitza eskuratu alizateko, kasu honetan behartzuen aldetik edo gazten aldetik, garapen ekonomikoko departamentutik bultzatzen ari dira hainbat neurri enplegua berreskuratu alizateko, baina ez edozin baldintzan baizik eta baldintza honenetan. Landa garapenetik bere aldetik, logikoki, bultzatzen ari dira neurriak ere, lehenengo sektorea beren urrian indarrak berreskuratzeko ere. Eta hiru departamento horiek, azpimarratu nahi dut, paper oso garrantzitsua jokatzen dute entzuten ere, lehenago aipatu da Europatik markatutako lan ildo batean. Bereziki transizio ekologikoan, zergatik hiru departamentu horiek parte hartzen dute prozesuetan, proiektuetan, bai parke eolikoetan edo bai eguzkikoetan. Haien eskuetan daude prozesu guztiak eta horrezatik diot azpimarratu nahi dut paper garrantzitsua jokatzen dutela prozesu horretan. Ez bakarrik aztertzen, sakonki aztertzen proiektu guztiak baizik eta ere dirua jartzen aurrekontuen bidez, adibidez autokonsumorako dirua jartzen partida garrantzitsuen bidez. Beste aldetik ere, gure laugarren departamentua herritarrekiko harremanetarako departamentua dago, bere aurrekontuak txikiagoa da, baina hala eta guztiz ere oso garrantzitsua. Joan den legealdian, departamentu horretatik hain zuzen ere bultzatu ziren Europarekiko harremanak eta orain ikusten ari da ze garrantzia izan zuen erabaki estrategiko horren paperra, ezta? Orain oso funtsezkoak dira Europarekiko harremanak eta jasotzen ari garen egin batean orain dela laurte, bost urte landutakoa. Noski hori aztu gabe, beste bere paperare jokatzen duela beste arloetan, adidez elkarbizitzaren arloan, edo memoria historikoaren, eta zer esanik ez, euskararen inguruan, ez da. Besterik ez gogoratu behar dugu zen motako aurrekontuak ziren orain dela 6 urte euskararekiko, eta zen motako aurrekontuak ditugun honetan.
zenbat biderkatu dira adibidez diru laguntzak euskara bidearentzat, euskarazko edabidentzat edo euskaltegietarako. Ikustu dut batzutan ba ahazten zaigula, ez dakit, eta nikustu azpimarratu behar dugula. Bai, gauza asko daude oraindik ba egiteko, egiteke ere, baina azpimarratu behar dugu lortutakoa. Batzutan badirudia ahazten zaigulako. Nondik gatoz eta nondik gauden, ezta? Arlo horretan ere. Bueno, orain arte izandakoarekin nik uste dut ia toki guztiek, Iruñak izan ezik, diru gehiago jasoko dutela. Beraz, datu hori nik uste dut garrantzitsua da, ezta? Zerbait bultzatu nahi baldin bada, guztion iritziak izan behar direla eta nik uste dut egin handi batean horrela izan dela. Prozesua luzea izan dela eta gure ustez saiatu da behintzat toki administrazioaren aldatzeko erabili ziren printzipioak gauzatzea kasu honetan. Horrezagatik diot toki guztiek Iruñak izan ezik jasoko dute diru gehiago. Baldintza berriak sartu dira prozesu horretan dirua banatzeko eta nik uste dut azpimarragarria dela denek txikienek ere jasoko dutela diru nahikoa gutxienez haiek duten proiektuak aurrera eraman ahal izateko. Gero bairen aldetik oso argi genuen kopuruak handitu behar zirela eta horrezatik gobernuaren barnean, gobernuak osatzen ditugun alderdien barnean gure jarrera tinko mantendu genuen gutxienez 10 milioi. Hasiera batetik aipatu zen kopurutik 10 milioi gehiago jarri behar zirela mahai gainean bai ogasunen funtsan eta bai tokiko inbertsioen planan. Alde horretatik komentatu nahi dut tematu ginen gai horrekin eta bereziki toki ogasunen funtsean hasiera batetik kontseilariak aipatu zuen bakarrik KPI igoko zirela eta gure aldetik tematu ginen KPI gehi bi izan behar zela joan den legealdian bezala, hori landu zen joan den legealdian, lortu zen hori eta orain hildo beretik jarraitu behar genuela. Eta, azpimarratu nahi dut ere lortutako kokuru oso garrantzitsua delako. 262 milioi horiek oso garrantzitsua dira guretzak eta horrezagatik azpimarratu nahi dugu. Eta beste aldetik, toki inbertsioen planaren inguruan antzeko zerbait izan behar dugu, ezta? Mantendu nahi genuen joan den legealdian lortutakoa, urteko 30 milioi horiek eta lortu dugu. Uste dute barneko negoziazioak garrantzitsuak izan direla, horrezagatik azpimarratu nahi dut, gero etorri ziren kanpoko alderdiekin harremanak, gobernuaren kanpoko alderdiekin harremanak, eta baten batek domina batzuk txintzilikatu nahi du, baina nik uste dut bakoitzari edagokiona eman behar zaiola ezta talde horretatik. Gero abairen jarrera tinkoa izan da gobernuaren barnean, orain arte lortutakoa gutxienez mantetzeko eta handitzeko. Horrezagatik azpimarratu nahi dut 10 milioiek eta lortutako kopuruak. Bai, lehenago aipatu dut euskara, azpimarratu dut zen motako diru kopuruak izan ziren geroa bai edo joan den legealdira arte, geroa bai boterea lortu arte, eta zein motako dirua dagoen orain ez da. Baina ez hori bakarrik, orain dela bihurtik zoritxarez dekretuaren hainbat artikulu bertan bera gelditu ziren, presidenziako kontseilariak aipatu zuen dekretu berri bat idazten ari zela, prestatzen ari zela, pasadaria bi urte eta oraindik ez dugu mahai gainean. Guretzat ezinbestekoa da, ahalik eta lasterren mahai gainean izatea, euskararen inguruko politika guztiak gauzatu eta garatu ahal izateko. Beraz, espero dezagun, ahalik eta lasterren, esaten dudan bezala, mahai gainean izatea.
Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.